Azken finean ensaioak eta ensaioak egitea, ez? Birari aurre egiteko, ez dakit, saiatzen gara, normalen ez dugu denbora askorik izaten diskoa irtetzen denetik eta bira hasten dugun arte. Naiz eta igual 3-2 hilabete izan, azken finean promoa egin behar dugu eta gauza pilo bat dauz egiteko, beraz. Saiatzen gara ahalik eta ensaio gehien egiten. Orain uste dut 60 edo 50 abesti inguru prestatuta daukagula. Baina pentsa zenbat denbora behar dugun abesti horiek, adibidez, egun baten jotzeko, ez? Isolamendua izango da boladan jarriko duten izurritea. Eta hori dela, estatzen asmatzea, zure zerekin nagusiena. Hortarako zure eskura, irakaira gazi batera. Diskoa ateratzen duzu delako fetxa batean, baina ordutik aurrerako bide horretan kantuak biziri daude, ez? Eta berez gainera ikusten duzu kantu batzuk ibilbide luzeagoa egiten dutela beste batzuk baino. Orduan, orain momentu interesgarri eta delikatu horretan gaude ikusteko ze kantu funtzionatuko duten, beste batzuk igual diskorako ondo, zuzenekoetarako behar badezain beste, oso momentu polita izaten da. Azkenean da inbertsio bat, esango nuke, kasi bizipenetan, ekonomikoki kriston zuloa da. Orain egingo dugun gira hau, ez dakit hobeto izango litzake etxean geratzea ez, baina biran zaudenean beti gertatzen dira gauzak, eta hor sendotzen da talde bat, eta gero hortik beti ateatzen dira gauzak, ez? Zu zaude ez dakit non, Australian, eta hortik sortu daiteke beste gira bat, edo kolaborazio bat, edo besterik gabe, jotze duzu, ez bada ezer pasatzen zure kantua jotzen ari zara Nueva Zelandan, ez? Hori da, hori bai bada sekulaztuko ez duzun zerbait, ez? Uste dut, Korean ez, Australiako raizekin daudela mesagubi, beste taldeak erabiltzen. Gaber eraman behar duzu. Eramango duela ez pare, igual gogorantxena edo biak ez okupatu dute pila. Recibimos un mail de Tim, de Rise Against, recibió Gorka, que nos invitaba a tocar en Adelaida con ellos cuando estábamos grabando el disco. Y claro, dices, hostia, Australia. Australia era el gran sitio donde queríamos ir desde el primer día y no habíamos conseguido nunca tener un pequeño chance para poder ir. Y ahora lo hemos conseguido y ahora, pues bueno, alrededor de esto vamos a montar toda la gira de Asia. Tienes que perder lo menos posible. Mirar a ver si en lugar de tener que coger un avión, pues en un tren que tarda 1 hora y media más, ¿cómo hacemos? Pues vamos en tren. Ezagutzen ez daituzten tokietan, adibidez askotan kontzertuangatik ez dizute gehiegi ordaintzen edo baldintza ekonomikoak ez dira oso onak. Orduan zuk ematen baduzu kontzertu on bat eta bertako publikoa konbentzitzen baduzu, kontzertu amaieran etortzen dira merchandising postura, erosten dute diska bat edo erosten dute kamiseta bat, eta horrek ere nolabaite taldeari ematen dio sustengu ekonomiko bat bira hauek egin ahal izateko edo. Biran goazenean, igual hilabete bat etxetik kanpo zaude, ez? Ez da erraza, baina, egia da, ez dakit, ez noala portu batera lan egitera edo ala mina, a sakar karbon esaten den moduan, ez? Nire ametsa betetzen ari naz, eta gustatzen zaidan egiten ari naz. Eszenatoki batera, munduko eszenatoki desberdinetara igotxa eta jotxera, ez? Dudari gabe azkenean rockeroak era atzean baino, inguruan
jende gehiago daukagulako, albidetzen dula lan hau eukitzea eta hainbeste denbora etxetik kanpo pasatzea. Egia esan olako bidaiak ditugunean hilabete batekoak eta bar, azkenean dena astoratzen da, eguneroko erritmoa astoratzen da, aiton-amonak, izteba osabak sartu behar dituzu ja pak guztian eta azkenean lantalde oso bat egin behar duzu zure familiaren baitan, ez? Ez ez baztu behar, azkenean privilegio bat dela, gustatzen zaizun horretan aritzea. Eta hor meritoa daukate gure ingurukoek guk baino gehiago, ez? Baina egia da, batez ere galderreketa da bide, seme alaba dauzkatenak, hor komplikatzen da gauza gehiago, ez? Baina, bai, hemendik musu gure ingurukoei, horiek daukatela pazientzia eta ulertu behar gaituzte, ez? Horra errudunak esan zenbat Garezko kamizan